Egun on guztioi, bada aste honetan espetxetik irten den elgoibartar bat. Ikusi dugunez gainera sasoe honean atera da, irribarre eginez. Eta baliteke egun batetan eserleku horretan jarrita egotea, Urkullu jauna eserita dagoen leku horretan bertan. Arnaldo, ongi etorri elgoibarrera, ongi etorri etxera. Bide lagun izango zaitugu, izango gaituzu, aro berri honetan, irribarre batekin, Euskal Herri berri bat eraikitzeko. Euskal Herri berri horretan... Momentutxo bat, mesedez, beste batzuk Saharari buruz referentziten diozue, beste batzuk beste gauza batzutaz, ondorioz, bestei ez badiete zer esaten, ni nago plenoa ordenatzen, mesedez, isiltasuna guztiontzat, eta Lazarobaster jauna jarraitu mesedez. Eskerrik asko. Nioen Euskal Herri berri horretan eskola jantoki hobeak nahi ditugula. Eta zentzu horretan, gaur berriro legebiltzar honetan gaia eztabaidatuko dugula. Orain 2 aste egin genuen interpelazioan, catering enpresek egin zuten iruzurraren inguruan jardun genuen, baita lehiaren euskal agintaritzak jarritako isunaren gora berak azaldu genituen, kaltetuak nortzuk izan diren ere aipatu genuen, eta pasaden urtean egin zen deialdi berriarekin arazoa ez zela konpondu, 7 milioi aurreztu baziren ere, beste 3 geratu zirela aurreztu gabe. Catering enpresekin makrokontratuak egiteak porrot egin duela, hori ere adierazi genuen, eta arazoa konpontzeko, arazoa benetan konpontzeko, eskola jangelak kudeatzeko eredua aldatu behar dela. Egoera berri batetan aurkitzen gara eta egoera honek gure ustetan eskatzen du hausnarketa egitea, hausnarketa eta erabakiak hartzea, eta zentzu horretan orain saiatuko naiz gure hausnarketa eta proposamenak zeintzuk diren azaltzen. Jangela zerbitzuaren kostuaren 75% gurasoek ordaintzen dute. Eta Jaurlaritzak 135%. Baina gurasoek jangelen inguruan ez daukate inolako erabakimenik. Ezin dute ezertxo ere erabaki. Eta beraz, lehenengo eta behin beharrezkoena dena da eskola bakoitzak bere jangela eredua aukeratu ahal izatea. Hau da, eskolei beraiei protagonismo gehiago ematea jangelen kudeaketan. Eskola batzuek jangela catering enpresekin kudeatzea nahiko dute, eta noski aukera eman egin behar zaie. Guk proposatzen duguna da, kasu horretarako, Jaurlaritzak nolabait catering enpresak homologatu ditzala, zerbitzu hori emateko gai diren enpresak homologatu ditzala, eta eskolek zuzenean negoziatu dezatela enpresa horiekin, eta enpresa aukeratu ahal izan dezatela. Iruditzen zaigulako gertutasun horrek zerbitzuaren kalitatea hobetuko duela. Beste eskola batzuek, beraiek nahiko dute jangela kudeatzea, inguruko baserritar, arrantzale, merkatari txiki, tokiko ekonomia bera sustatuaz, aukera hori ere eman egin behar zaie ikastetxeei. Eta guzti horretarako, nola ez, oraingo kudeaketa zehazten duen araua aldatu beharra dago. Eta iruditzen zaigu aldaketa hori gauzatzeko, Jaurlaritzak bere kabuz egin beharrean, jangelen inguruan dauden eragile desberdinekin lanketa bat egin behar duela, prozesu bat egin behar duela, arau berri bat osatzeko. Kudeaketa eredu berria gauzatu bitartean, iruditzen zaigu hala ere bermatu egin behar dela egungo zerbitzuaren kalitatea
eta langileen lan baldintzak ere bai. Eta zergaitik egiten dugu, zergaitik diogu hau, isuna jaso duten enpresak direlako gaur egun oraindik ere zerbitzua eskaintzen dutenak, eta isuna beraien irabazietatik ordaindu beharrean zerbitzuaren kalitatea eta langileen lan baldintzaren galeratik ordaintzeko tentazioa izan dezaketelako. Eta beraien jarduna ezagututa nolakoa den, susmo hau edukitzea ez zaigu iruditzen lekuz kanpo dagoenik. Bide batez, aipatu nahi nuke, langileek lan hitzarmen berriaren negoziaketa hastera doazela eta gure aldetik sorterik onena opa diegula. Bestea, iaz esleitu gabe geratu zen 10. lotea. Iruditzen zaigu lote hau urgentziaz esleitu behar dela, catering enpresa berriei sarrera erraztu egin behar zaiela bereziki, eta iruzurrari noski zirrikiturik ez zaiola utzi behar. Eta esleitua izan ez denez, orain dela 4-5 urtetako kontratua luzatu egin zaio 10. lote horri, eta isuna jaso zuen kontratua hain zuzen ere. Beraz, hau larria da eta urgentziaz egin beharko litzateke. Iruditzen zaigu ere eskola guztietan sukaldea egon beharko litzatekela. Sukaldea. Eta badakigu inbertsio handia dela hori, ezin dela egun batetik bestera horrelakorikan egin, baina iruditzen zaigu urte anitzeko plan bat martxan jarri ezkero poliki aurre egin ahal zaiola. Lehiaren Euskal Agintaritzak jarritako isunetik, eratorritako 18 milioi euroekin egin daiteke zerbait. Eskoletako sukalde eta jangelak egokitu daitezke. Kudeaketa eredu berria martxan jartzeko baliatu daitezke. Eta baita, gurasoei jangela kuotak jeisteko ere bideratu daitezke. Eta azkenik, legebiltzarrak 2014an eskatutako esperientzia pilotua bultzatu behar dela iruditzen zaigu, ia 2 urte dira onartu zela eta oraindikan ez da martxan jarri, iruditzen zaigu benetan beharrezkoa dela ikasturte honetan bertan martxan jartzea. Hauek dira nolabait guk egiten ditugun hausnarketak eta gure proposamenak zeintzuk diren, beste taldeenak ikusita, postu egiten gara, guztiek kudeaketa eredua aldatzearena proposamenean aurkeztu duzuelako. Orain artean EH Bildu zen bakardadetik aldarrikapen hori egiten zuena. Eta, zentzu hortan, erdibideko batetara iritsi gara EAJ eta PSOErekin, bertan gure eskakizun desente kanpoan geratu dira, baina iruditzen zaigu garrantzitsuena jasota geratu dela. Jangelen kudeaketa eredua aldatzea, bide hori eragileekin elkarlanean egitea, eta eskolei jangela kudeaketa eredua aukeratzeko atea irekitzea. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko, Lazarobaster jauna.